aukeratu zaretenei. Eta batez ere, hau dena posible egin dugunoi. Kontzientzia moreak, emakume mundu martxa ordizi, segurako bilgune feminista, eta batu diren Asnube, Kimetz eta Otango atalde feminista. Historiako liburuek erakutsi ez arren, mendeetan zehar beti egon dira, orain bezala, euren eskubideen alde borrokatu duten emakumeak. Beraiek landatu zituzten naziak frutua jasotzea egokitu zaigu guri. Eta guk jasoko ditugu. Gure ondorengoek jasoko dituzten bezala. Orain guri dagokigu haziak landatzea, aurrera pausoak ematen jarraitzeko. Gauza handiak horrela lortzen direlako, pausoz pauso. Horrela lortuko dugulako berdintasunean oinarritutako gizartea eraikitzea. Izan ere, lurperatu nahi izan gintuzten, haziak ginela ohartu gabe. Baina lurra prest dugu, haziak ere bai, eta horreztatzea besterik ez egu falta, gure helburuak lortzeko. Gora emakume mundu martxa, gora borroka feminista! Euria eduki degun, gaurkoan guri jarraika, euriaren negatiboa, ez dela nahi nuke aipa, berari esker gure hazia, lehenago haziko baita. Berari esker gure hazia, lehenago haziko baita. Daukagulako sentimenduak ordea, biharko egunen edukitzeko kontzientzia morea. Biharko egunen berdintasuna. Askatasuna.